Batuketa biribiltzen. Oraingo honetan, batuketa hauek batuketa errazago batzutan bihurtuko ditugu. Horretarako, zenbaki hauek eraldatu egingo ditugu. 388ari 2 emango dizkiogu, 400 bihurtzeko, eta 457ari 3 gehituko dizkiogu, 450 bihurtzeko. 400 gehi 450, 850. Baina, lehen eman dizkiogun bost hauek, kendu egin behar dizkiogu. Beraz, 850 ken bost, 855. Beste bat. 687, 502. 687 3 emango dizkiogu, 700era gerturatzeko, 502 2 kenduko dizkiogu, 500ean usteko. 5 gehi 7 12 denez, 500 gehi 700, 1200. Lehen 3 eman dizkiogu bati, 2 kendu dizkiogu besteari, bat kendu behar dugu hemen, eta gure erantzuna 1189 izango da. Beste adibide bat. 356 gehi 850. 356ri 4 emango dizkiogu, 350 izateko, eta 854ri 6 emango dizkiogu, 900 izateko. 900 gehi 350, 1250. Lehen 4 gehi 6 10 eman dizkiogu, beraz orain 10 kendu behar dizkiogu gure erantzunari, erantzun erreala bilatzeko. Markatu, 1240. Azkeneko bat. 716 gehi 878. 716ri 4 emango dizkiogu, 720 izateko, 778ri 2 emango dizkiogu, 878ri 2 emango dizkiogu, 850 izan dadin. 700 gehi 800, 1500, 20 gehi 350, guztira 1550. Lehen eman dizkiodan 6 horiek kendu behar dizkiot orain, 1550 ken 6, 1580 eta 80.